Homo liburua irakurri dugu klasean. Michael Endek idatztakoa, Alemania idazle bat. 1929ko azaroaren 12an jaio zen, eta 1945ko abuztuaren 28an hil zen. Momo, neska bat da, 10-12 urteko itxura duena, inork ez dakizen bat dituen. Beno, anfiteatro batean bizi zen bakarrik. Bepo eta Gigi ezagutu zituen egunera arte. Momok jendean txutea gustuko du. Bere lagunak ohartu ziren horretaz, eta anfiteatroa famatuago izaten hasi zen. Momo denen laguna egin zen, aurreina gizon eta emakumenak. Baina egun batean, jaungrizak izeneko hainbat gizon agertzen dira. Hasieran pertsonoan dirudite, baina denbora pasa eta ez da horrela. Kasiopea dordoka Momoren bila joaten da, ora maizuaren gana joan berdelako. Itz egin bar dute, zerbait egin bar dute. Hainbat gertera daude liburu honetan, eta interesatzen bazaizu edozein liburutegietan dago liburua. Zer pentsatzen dugu irakurri dugunaz? Hasieran zaila zen ulertzeko, bizitzarriala gertatzen diren gauzak direlako, baina imaginazioarekin idatzita. Du hau, gustatu zaigu, ematen du txapasko dela, baina azkenean oso interesgarria da. Bakoitzak pentsatu behar du zein da bere bizitzako jaungriza, denbora galtzea araztea egiten dizuna. Batzuen txat mugikorra izan daiteke, beste batzuen txat beste gauza bat.